Torturatuak izan zirela salatu duten 45 euskal herritarren kasuak aztertzen ditu gaur Madrilen aurkeztutako txostenak. Mediku, psikiatra eta psikologo talde bat lau urtez aritu da lan horretan. Horietako bat Pau Pérez da, Madrilgo La Paz ospitaleko psikiatra. Evaluar la credibilidad de las alegaciones, ese era el objetivo. Txosten hau egiteko Istanbuleko protokoloa erabili dute, tortura salaketak aztertzeko Nazio Batuek adostutako metodologia hain zuzen. Aztertutako 45 kasua sinesgarriak direla dio txostenak. Claramente muestra que el problema existe. Txostenak izaera legala dauka eta proba modura erabili daiteke tortura kasuak berri zabaltzen badira epaitegietan. Jakin daia badagoela herramienta bat non hori egiaztatu daitekeela berrireki daitezke prozesu horiek. Honen aurrean ez ikusiaren ez egiteko eskatu diote adituek agintariei. Buenos días a todos y todas. Mi nombre es Pau Pérez, soy